Euskaraldia bertan da. Kaixo, nik lehen euskaraz txegiteko beldurra nuen, orain beldur barik egiten dut. Itzegin beldur barik euskaraz. COVID-19-ak ezabeiako distantzia fisikoaren aurrian euskaraldia aukera bada euskaraz libre bizitzeko. Abenduaren 3a euskararen eguna da, eta euskara indartsu jarraitzeko ezinbestekoa gara, bai belarri prest, bai ahobizi garenok. Hori da gure erronka. COVID-19 dela eta norberan arduran jarri da fokua behin eta berriro. Eta nik kokotaino nago berekoikerian oinarritutako kontzeptu horretaz. Feministok ondo baino beto dakigu kontu kolektiboei aurre egiteko komunitatearen parte sentitzea ezinbestekoa dela. Euskaraldi hontan egixe izateko inoiz baino aukera gutxiago izan dugu jendeagaz, ondokoegaz komunikatzeko. Baina euskaldunon komunitatearen parte izan banazela gogorarazi dosta euskaraldiak. Taldean eta lagunegaz dana da txeginago eta lorgarriago. COVID-19 pandemiak mundu osoa jarri du hankaz gora eta hizkuntz gutxituak dira pandemiak ekarritako ondorioak sufritzen dutenak. Horregatik, aurten inoiz baino beharrezkoagoa izango da euskara bide lagun izatea eta euskararekiko gertutasunezko keinu eta konpromisoak hartzea. Euskara gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin. Nik espero dut COVID-aren virusa lehenbailehen desagertzea eta bere ordez euskararen pandemia osasuntzua leku guztietatik hedatzea. Ataunen edo Gasteizen, lanean edo etxean, mendian edo hondartzan, ni, zuek, danok euskeraz, gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan. Gora guta gutarrak! Pandemia dela eta aurtengo euskaraldian berezia izan bada ere, nik bailanean eta bailanetik kanpo euskaraz gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan egin. Euskaraldian iretzat normalean beste hizkuntzatan egiten dudan jendearekin lehendabiziko hitza euskaraz egiteko aukera eman dit eta ondorio ze ohiturak aldatzeko aukera. Euskaraldiak 15 egun irauten ditu, baina ez du ahaztu behar euskara feminismoak bezala, 365 egun dituela. Horregatik, euskaraldian landatuko ereindako hazia zaintzera animatzen zaituzte. Euskaraldian!